Bueno, ordun, derrigor behar ditugun karguak irudira. Diruzaina, komunikazio arduraduna, eta... Txoin. Hiru kargu aipatu dituzu. Piskat zaila, ez? Oantxe bertan bi bakar gaude hemen. Barkatu, eh? Autobus galtoki bat jarri dute bide gorriaren erdia. Eta hauek sarreran topatu ditut, nore nagia. Karri. Aizu, Joseba Beloki, kargu banak eta egiten ari ginen. Behar ditugun karguak hiru dira. Diruzaina, komunikazio arduraduna eta... liderra! Berreskuratu beharrekoa Zaziak bat balazia Zortziak bat gure egia Erri honka Beraz, lider bat beharrezkoa ikusten duzu, ezta? Noski, Larra. 21. mendean bizi gara. Politikaren personifikazioaren garaietan. Liderrak aurpegi bat jartzen dio alderdiari, izaera ematen dio. Begira Podemosek horiek, Pablo Iglesiasen aurpegia jarri zuten bozka paperetan, eta funtzionatu zien. Jendeak liderrak nahi ditu. Gainera Euskal Herrian alderdi bakar batek ere ez du izaera handiko inor lehen lerroan. Bueno, eta Arnaldo Otegi adibidez? Baizea, nola dominatuko du Euskal Herria, norbait ez duena dominatzen nor nori nor. Ba hori, lideron bat, garaipen bat da. Bale. Eta pentsatzen dut, liderrak izan behar duela pertsona bakan horietako bat. Milioitik bat bakarrik gauden horietakoa, ezta? Noski, esan gabe doa. Eta izlari trebea, hauts sendokoa, barruak astintzen dituzten horietakoa. Inteligentea, koezinte intelektual altukoa, gutxienez pilik altzadak bezala hitz egiten duena. Hori da, Larra, hori da. Ba, orduan, argi dago zeinek izan behar duen gure liderra. Argi dago zeinek izan behar duen gure liderra. Nere berdina pentsatzen ari zera? Zure berdina pentsatzen ari naiz. Bai, nire bai, zurine Hidalgo. Ze zurine Hidalgo? Txomin? Ze txomin? Ze txomin? Ta ze zurine Hidalgo? Zein da txomin? Horendik ezin du sinetxi guri ezer esan gabe nola gonbidatu duzun tipo hori. Buruz hori da. Ez. Mostaka da. Estepan aldean bizitxe berriaren antza du. Baizea, tip horrek zua zenegaren antza dauka bakarrik. Eta? Aukera bakarra dago. Hau da gure lidera. Baizea! Ea ba, eseri. Gure lidera la hostia da. Zazpi herrialdetako futbol zelai guztiak betetzeko kapaza. Gure esku dago bezala? Ez, Bruce Zipristen bezala. Nik nahiago tarjon prieto. Ea ba, eta bera da. Txomin! Larra, zu maite minutua zaude. Baina onarte zina da gure alderdi politikoa bezalako gauza serio batean ala moduzko lider bat jartzea. Chester, badakizu lehenago maite minduko nintzakela itxasatu txaz. Baina ez aldakizu ezein den Txomin. Txomin, rockstar bat da. Txuntxun brigade taldeko abeslaria. Txuntxun brigade? Txuntxun. Ea, zortziak bat kantu puskaren egila da. Ezin du aproposagoa izan. Nik ezagutzen dut talde hori nire talde favoritoa da. Badalur bagurarriari, ezpataz lapurtua! Oso susmagarria da talde hori, justo gure alderdi politikoaren garai bertxuan sortzea. Bai, arrazoi duzu. Ezenien beraiei kopiatuko, ez da? Kaixo, enago gaixo. Eta bera da, Txomin! Bola! Ei! A ber, komunikazioa ardura duen izateko inor prest? Ni klasiko ordezkaren nintzenean fotologa eramaten nuen. Esleitua! Toma. Zer da esleitua? Adjudikado. Jo, eba, esan normal. Ea, inor prest diruzain izateko? Hori nik egingo dut. Ena izuetaz fio, eta gutxiago Patrika kontuetan. Esleitua.
Lidertzarako hautagairik? Na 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 lider! Horretako torri nahi? Itxoin, itxoin, itxoin. Ni ere presnago. Zu! Lider! Eta jakin daiteke nor erakarriko duzunzuk? Serioa izan beharra dago, Larra. Lider bat aurpegi us bat baino zerbait gehiago da. Liderrak bagaje bat behar du. Urteetako esperientzia, saber estarra. Eta neure burua gai ikusten dut alako kargu batetarako. Bueno, badakizu. Babes nahikoa bilatu beharko duzu hautagaitza aurkezteko. Izan zentzuduna, Carmele. Bozkatu esperientzia. Bozkatu Chester. Izan zentzuduna, Carmele. Bozkatu aize freskoa. Bozkatu Xomin. Carmele, edo Xomin, edo Chester. Xomin, Chester. Xomin, Chester. Chester. Erabaki bat hartu dut. Aize freskoaren alde egingo dut. Toma! Eta nire burua aurkeztuko dut, lehendakari izateko. Nola? Zure burua? Bai. Nazkatuta nago hainbeste pitilinkraziarekin. Nahi duzu aldaketa bat, ez? Bozkatu, Carmele. Bueno, ba, ez? Bai, bai. Barkatu, aurrekoan betaurreko batzuk aldu nitu hemen, eta azaldu aldia. Ez? Kristin Lega, Euskitzen Semia, Goinkaleko Hortentxi, Kaotikoko Bateria, Angela Davis eta Fermin Munza Berondon, Imanol Galfarsoro, Andereño Pizkurna eta... Gozategian.